sorpresa eta poza, eta gero ja aurrerago, bueno, itxaropena. Ni nire lanean asko saiatzen naiz bezeroekin lankide euskaldunak aukeratzen, eta bueno, gero hortaz aparte ere, lanean nago ikastola mailan umeekin ere euskara sustatzen, eta ikusten dut oso zaila dela, oso gogorra dela. Badirudi aurrera pausoak egiten direla, entzuten duzu, irakurtzen duzu, baina gero era berean, ez dakit nik sentitzen dut hor traba handiak daudela. Orduan, bueno, horregatik itxaropena. A ber. Lehenik eta behin lanean erabiltzen kideak, bueno, edo nola da? Langileak, bai, hori da, euskaldunak izaten saiatzen. Bueno, gero hori, batzutan eramaten ditugu txapa batzuk jakiteko, eta gero hizkuntza paisaia be, bueno, hasieratik, eraiki genuenetik, elebitan dago. Bueno, hori, apur bat kaleko jendeari erakusteko hor badagoela aukera hori. Nik ez dut erronka pertsonal, nire kasuan erronka pertsonala da, total, guztiz, ez? Hori da, niretzako nortasun gauza bat da, eta garrantzi ematen diot, eta, bueno, hori da, badakit jende batzuk eskertzen dutela, eta, bueno, gero lanaren kalitatea eta beste gauza asko edo are garrantzitsuagoak dira, baina, bueno, hori da beste, ez dakit, nola esaten da hori, balio gehitu bat, ez dakit, erantzi bat hori da. Ni nago emozionatuta euskaraldiarekin, ikusten dalako izan daitekela, ez dakit, modu bat, eguneroko bizitzan jakiteko, jende animatzen bada behintzat, non aukera, non hitz egin dezakezun euskeraz, zeinek dakien, ze beti azkenean egiten duzu ekonomia, eta, bueno, barderara jo, eta badakizu ulertuko zaituztela. Eta orduan, bueno, alde hortatik, igual, sorpresak izango ditugu, auzoan, bueno, Gasteiz mailan, erabiltzen ditugun zerbitzuekin, igual horrek emango dio bultzada, ez dakit. Eta, bueno, eta hori, jarraitzea apur bat bide berean, ahal bat dugu, hori langile euskaldunak aukeratzen, beste ezaugarriak ere kontutan hartuta noski, baina, bueno, eta, bueno, gure eskutan dagoena egitea.